Pertsonei eragiten dauzkoen gaixo guztien artean, 70 inguru zoonotikoak dira. Hau da, euren jatorria animali bat da. Gizakien artean transmititzeko ahalmen handia du birus honek, ez hainbeste animalien artean. Zorionez animaliak, gure inguruko animalia batez be, ez daukate hori ahalmen hori, eta bai, badaude kasu batzuk daude, baina eskuekin kontatzeko modukoak, ezta? Oso gutxi zen dire, eta sintomatologian aldetik be ez diren oso importanteak. Musteliduen artean ere transmisioa garatu da. Mustelioa dire, bisoiak, martak, udoiak eta horre guztiak, baina gure inguren igual importantenak bisoiak ze dire, bai basatia, baina bai usteet egiten egoten diren animalia dire. Teruelgo bisoien kasua da. Etxaldean animaliak kutsatuta zeuden eta aste honetan hil dituzte. Positiboak agertu direnean, euren erabakia izen da, animaliak hil horrez ukiteko gaixotasunaren gordailu bat, ezta? Eta geroari begira, gaixotasunen eta transmisio kateen ezagutzan aurrera egiteko elkarlanaren garrantzia azpimarratzen da. Enfoke multidisziplinar bat lortu beharko genuela, eta bai medikoa, bai epidemiologa, bai albaitariak, azken baten da guztion geixoak eta erlazionetele daudenez kudeatzeko.